Burlatako travesti ezbitarra dela aldarrikatzen du. Izar diskoa kaleratu du eta bestiek aniztasunaren garrantzia azpimarratzen dute. Txikitan bullyinga jasan zuen eta gaur egun harribitxia da. Harrotasunez, herriko kale eta parkeak kolorez betetzen ditu. Lumak Drag Festival antolatu du askatasuna sustatzeko helburuz. Travestiak euskal kulturaren parte direla argi utzi nahi du. Gaur, Albina Stardust drag artistarekin solastatuko gara. Kaixo, Albina, zer moduz? Kaixo, maite, oso ongitazu. Hasteko zu ezagutu nahi zaitugu, nor da Albina eta nolakoa da Eneko Garzia? Albina da Burlatako travesti bat, eta azkenean Eneko eta Albina pertsona bera gara, ez da nire kasuan ez pertsonaia bat, ez da gutxegorik ere, da nire modu artistikoa ez, munduari ikusteko nor nahi zen. Eta ni Burlatakoa naiz, 28 urte ditut, berez irakaslea naiz, baina travestia ere. Eta momentu honetan nabil, telebistan, medioetan lan egiten eta azkenan komunikabideetan. Albina Stardust izenak izarren hautsa esan nahi du, zergatik izena? Berez jarri nuen, gustatzen zitzaidalako David Bowiek bazeukan alter ego bat, ditzela Ziggy Stardust eta ausentzia pila bat, eta horregatik jarri nuen egia esan, baina ez du beste mezurik ez ezer egia esan. Travestia zarela esan duzu, beti harrotasunez, travestiez bitarra zarela esaten duzu. Hori da. Uste duzu garrantzitsua dela nortasunez berdinak aditzera ematea? Zalantzarik gabe. Beti badago debate hau ez, etiketak etiketak ez, tal. Mundu ideal batean ez genituzke etiketak behar, baina bizigaren gizartean beharrezkoa da oihukatzea nor garen, nolakoak garen, zer egiten dugun, zergatik egiten dugun, oihukatu behar dugu. Orduan, nire ustez oso garrantzitsua da harrotasunez hartzea hitz hauek, harrotasunez oihukatzea nor garen, eta justo hori ez, berreskuratzea hitz batzuk, adibidez travesti hitza lehen asko erabiltzen zen irain bezala, baina orain berreskuratu dugu eta orain harrotasunez diogu travestiak garela. Ez gara lotxatuko, ez da gutxegorik ere. Eta zu txikitatik aske sentitu zara zuzarena aditzera emateko? Ez. Hau beti da prozesu bat, beti izan behar da lanketa bat, bai nirea, baita nire inguruarena, baita gizarte osoarena, ez? Baina azkenean da lanketa propio bat, ez da bat ere erresa. Jendeak ikusten gaituenean peluka batekin edo hola jantzita, hau ez da erresa egiteko, ez da erresa kalera ateratzea hola jantzita, mundu guztiak begiratzen zaitu, ez dakizu zer gertatu daiteken, ez dakizu nola erantzungo duen jendeak, oraindik ere jendeak sentitzen du badaukala eskubidea gaizki erantzuteko, edo ez onartzeko, edo dena delakoa. Orduan ez da erresa, da prozesu bat, azkenan gutxinaka gure zirkuluak sortzen, gure sareak egiten, gure jendea, gure komunitatea ezagutzen, lortzen dugu alduntzea, lortzen dugu segurtasun hori izatea, eta beste modu batean egiten dugu, ez? Baina beti izan da prozesu luze bat. Gehien bat, imaginatu nerabezaroan, ez? Baizu nolakoa den nerabezaroa, izan barzara supernormatiboa, hori da superbibentzia totala, gutxinaka eratzen ari dira gauzak, eta nik nire ikasleekin ikusi izan dut, baina oraindik ere superbibentzia da, bakoitzak egin behar du alduen enean eta ausartzen den enean, baina beti iritsiko momentu bat non azkenean loratuko gara. Eta nola bizi izan zenuen zuk nerabezaroa? Egia esan nahiko ongi, nahiko lasai, nik manituen nire lagunak, denak neskak, evidentemente, eta haiekin, eta dena perfecto. Izan ditugu ere, izan ditugu bullying kasuak, izan ditugu irainak, izan ditugu mariko hitza, egunero entzuten nuen. Baina, hori kendut, azkenean, ni ez nuen esaten arro negoenik, baina arro negoen. Eta ni banekien hor nintzen, orduan ez nukan arazandirik. Baina, hori, gutxinakaren erabezoran pasito batzuk ere eman nituen, askeago izateko, irekiago izateko, eta azkenean prozesu bat. Niretzat muga bat izan zen ja unibertsitatea, zeia hemendik joan nintzen, Gasteizera, ez dut esan Gasteiz hau baino irekiagoa denik, baina niretzat zen hiri berria, jende berria, dena zen berria. Herritik ateratzea, ez? Eta orduan, epaitoa sentituko nintzen, igual bai, baina ez nire jendeak
zen nire jendea epaituko ninduena, baizik eta jende berria. Eta nolakoa da Nafarroako egoera aniztasunaren inguruan? Ba, uste dut nahiko ongi gaudela. Uste dut orokorrean Euskal Herria beste leku batzuekin konparatuz nahiko ongi gaudela. Honek ez du esan nahi lan egin dagoenik, oraindik ere badugu lan egiteko eta kristona. Baina uste dut, nahiko ongi gaudela. Jendeak ulertzen du zer den aniztasuna, jendeak ulertzen du zer den zapalkuntza, jendeak ulertzen du zer den azkenean gure nortasuna ezabatu nahi izatea, ez? Hemen Euskal Herrian bizitzan dugu euskararekin, bizitzan dugu euskal nortasunarekin, ez? Ezabatu nahi izan dutela. Eta uste dut jendeak ulertzen duela, edo empatia gehiago daukala ulertzeko zer den nortasun bat erakustea eta islatzea. Gero gainera sortu dugu komunitate oso polit bat, gero eta travesti gehiago gara, arrotasunaren egunan gero eta jende gehiago animatzen da. Igual ja travestiak edo identitate disidenteak, boierak, marikoiak eta lukazoak eta bestea, eta zoragarria da hori ikustea, ez? Badakigu oraindik ere egun bereziak direla, badakigu oraindik ere burbuja batzuk garela, baina gutxinaka balortzen ari gara, ni gaur etorri naizela nire etxetik ona eta inork ez didala zer esan. Komunitatea sendoa dela esan duzu, nola hartzen dute bizilagunek zure ikuskizunak? Ba, nik uste dut oso ongi, hemen Burlatan oso ongi erantzun dute beti travestismoari, nik jaztak zenbat alditan egon naizen hemen, egon naiz udaletxean, txosnetan, egon gara hemen udal parkean Lumak Travesti Fest egiten, eta jendearen erantzuna beti izan da oso positiboa, jendeak beti interesa dauka, baloratzen du egiten duguna, ulertzen du egiten duguna, eta garrantzitsuena disfrutatzen du egiten duguna. Azkenean guk egiten duguna da disfrutatzeko, ikasteko, ongi pasatzeko eta gozatzeko. Eta pixkatxo bat askatzeko ere, gure helburua ere da espazio seguru bat sortzea, non mundu guztia nahi duen bezala izan daiteke. Egun hortan igual animatzen zara eta jartzen duzu La Boa de Plumas edo jartzen duzu Brillantina edo lo que sea. Pixka bat askatzeko. Eta askatasun hori hemen parke honetan bizi izan zen, zergatik berezia da? Ba, hemen egin genuelako duela 4 urte lehenengo aldiz Lumak Travesti Fest, 2 urtez egin genuen hemen, azkeneko 2 edizioak izan dira Ermita Berrin, nire eskolan, nire nintzat oso berezia izan zela ez, azkenean eskola hortan nik hasi nintzen jasaten bullyinga lehenengo aldiz, eta gero bertan egon naiz, oholtzan, travesti bezala, show bat eskintzen, eskola osoa beteta. Oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua, eta baita hemen egin genuena lehenengo urtea zela, ez genekien, nola erantzungo zuen jendeak, genekien etorriko zen, ez diren etorriko, jendeari gustatuko zitzaion, baina 4 urtez egin dugu, beraz gustatu zen, eta oso pozik. Eta ikuskizunekin jarraitu, zertan datza Divina Komediaren eta Albina Estardasten ikuskizuna? Ba, guk egiten duguna da, berriz ere ongi pasatzea, jendea askatzea, komediarekin, beti humorearekin, dantzarekin, playbackekin, ze guztu zeran ez dugu abesten, baina orduan hori da playbackak, da koreografia, gure dantzari zoragarriekin egiten dugu, la KDD, Mendillorriko dantzari batzuekin lan egiten dugu, eta hori, azkenen lortu nahi duguna da jendea askatza, jendeak dantza egiten dugu pasarela bat publikoarekin ere aldarrikatzeko, herri bakoitzeko Luma. Zeguk aldarrikatzen dugu norgaren, aldarrikatzen dugu Luma, aldarrikatzen dugu askatasuna, eta aldarrikatu nahi dugu ere munduko leku guztietan, herri guztietan, hiri guztietan, auzo guztietan, badaudela marikoiak, badaudela travestiak, badaudela boierak, badaudela ezbitarak, badaudela transpertsonak, babestu behar ditugula pila bat gaur egun oraindik ere. Eta aniztasun hori badagoela leku guztietan, ez? Travestismoa ez dela, Iruñan, edo are gehiago, Madrilen egiten den zerbait. Ez, cariño, hemen Burlatan, Atarrabian, Uarten, Txantrean, baina igual zait, Lizarran, igual zait ez dakit ze herritan, ziur badagoela travestiren bat, ziur badagoela marikoien bat, ziur badagoela aniztasuna modu askotan, eta aldarrikatu behar dugu. Zazkenan sexilioa oraindik ere errealitate bat da, oraindik ere pertsona asko beren herriak, beren auzoak utzi behar dituzte beren bizitza bizitzeko. Eta ongi dago ere, esan edut, bakoitzak bere bizitzarekin eta bere ritmoekin, baina pena bat da herriek nortasuna galtzea, zazkenan jendea ezin da garatu leku horietan. Eta aldarrikapen hori, disko honetan, izar diskoan ikusten dugu, zer azaltzen dute abestiek? Abestiak oso ezberdinak dira, baina guztiek badute ez nortasunaren oihu hori ez. Azkenan askatasun oihu bat da, azkenan letren bidez lortu nahi duguna da, hori aldarrikatzen, hor garen oihukatzea, harro gaudela, arribitziak garela, memoria historikoa ere egiten dugu adibidez Tulituli abestian, Jogurina Borobarekin,
egiten duguna da hori, hemen Iruñan, 80. hamarkadan, erabiltzen den tuli-tuli hitza, kode bat bezala, ez? Karo, garai hartan, imaginatu, tabernetara edo gehien tabernetara joateko, txirrina jo bar zenuen, eskutatuta zegoen. Eskutatuta, ez? Orduan, tuli-tuli adibidezen, segurtasun kode bat. Zen pixka bat, pues ligoteo, pues marikoneo, pues tal. Zuk esaten zenuen, horko okindegi hortan badago tuli-tuli. Nuen ezagutzen. Eta orduan, bazenekien hor bat zegoela, tal. Eta hau kontatu ziguten Egameko lagunek hitzaldi batzuetan, eta Joguren eta biek esan genuen, egin behar dugu abesti bat, aldarrikatu behar dugu nondik gatozen. Ze gaur egun jendeak ikusten gaitu oso aske, eta oihukatzen, eta kalean, baina ez da beti ala izan, eta duela 20 urte etzen horrela, duela 40 urte etzen horrela, duela 100 urte etzen horrela. Osea, ez da oso denbora gutxi daramagu gauden bezala, eta oraindik ere asko faltatzen asko dago egiteke. Eta diskoan musika ugari nahazten duzu, adibidez pop, musika elektronikoa, txalaparta, zer helburuz? Bueno, azkenan aldarrikatzeko ere euskaldunak garela. Uste dut travestismoa asko lotu dela hiriekin, Madrilekin, Bartzelonakin, Estatu Batuak, Kanariak, eta bar, baina aldarrikatu behar dugu ere euskaraz egiten dugula, eta euskal kultura ere gurea dela. Eta gu ere hazi garela gure kulturarekin eta gure kultura berritu nahi dugula moduren batean, ez? Uste dugu gure kultura zentzu batzuetan edo zentzu askotan pixka eta atzeratua gelditzen ari dela, ulertzen dugu babes hori ere egon behar izatea, baina momentuko gizartera moldatu behar direla moduren batean, eta saiatzen gara hori ere egiten. Gaur egun uste dut jende askok egiten dugula, ez? Hori txalaparta, trikitixa, edo dena delako erabiltzen, edo gero adibidez ditugu maruxak, egiten dutela bertsio bat, hartzen dutela euskal abesti bat eta egiten dute bertsio bat, uste dut beharrezkoa dela hori ere moldatzeko eta erakusteko travestia garela eta travestiak ere euskal kulturaren parte garela. Gainazuk euskara beti aldarrikatzen duzu. Euskara ere zure nortasunaren zati handi bat da? Zalantzari gabe, ni euskalduna naiz. Nik etxean ikasi dut euskera, eskolan ikasi dut euskera, hemen burratan ikasi dut euskera, eta nire hizkuntza da euskera. Euskaraz bizi nahi dugu, euskaraz egin nahi dugu artea, euskaraz sortu nahi dugu, eta gehien bat euskara aldarrikatu nahi dugu, ze oraindik ere zapaldoa izaten ari da, egin behar duguna da euskara erabili. Eta egin dezok esaten dit, ez dut zure musika ulertzen, ez dut zure bideoak ulertzen. Kariño, euskaltegiak irekita daude, hasi euskara ikasten, inoiz ez da berandu, momentutan hasi zaitezke euskara ikasten, urte dezaket ere bizigaren gizartea, baina euskara ikasi behar dugu gure nortasuna da, eta uste dut beharrezkoa dela. Eta amaitzeko, zer esango zenieke txikiei, nerabei, gazteei? Nik beti esaten dut presarik ez izateko. Bilatzeko espazio seguruak. Askotan, gure etxea igual ez da espazio seguru bat. Orduan, bilatu ditzagun espazio seguruak. Drag tailerrak egiten ditugu. Badaude elkarteak non jo dezaketen laguntza bila. Gu ere gaude, gure sareetan, eskatu laguntza, idatzi, egin dezakegu komunitate polit bat, saretu eta elkarrekin egin hau. Orduan, ez izan presarik, ze bakoitzak bere ritmoa dauka, bakoitzak bere realitatea dauka, baina gu hemen gaude, eta argi dugu travestiok beste travesti edo dena delakoa laguntzeko prest gaudela, eta badautela elkarte asko ere hortarako, eta beraz, sare bat garela, komunitate bat garela, tergatik dela LGBTIQ+ komunitatea, ze komunitate bat gara. Horrekin geratuko gara, mila esker, Albina, gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Hori da.